esan duzun bezala, marretan eman dute itzordua bakeatzen hauek, Ipar Euskal Herrin barrenean zabaldutako, bueno, barreizutako amar bat gunetan. Lokatze eguna abiatua da. Frantxe estatuak blokeo bat emaiten dio bake prozesuari eta preso mantentzen ditu ateratzen alziren presoak. Debeko guzien gainetik, martxan nahi, jarri nahi ginituen blokatze pundu guziak martxan dira. Gaur gure determinazioa erakutsi dugu, gaur ago izaiten algira. Finkatutako planak eman duelako txegan ginuena. Horain gauzak argi, data bat mugarri, irailaren 22-koa, irailaren 22-an, John Pagot eta Jacques Esnal baldintzapeko askatasunean aske nahi ditugu. Eta hori gertatzen ez balitz, ikusi duzue, kresendo batean gira. Determinazio osoa dugu, eta kostala kosta, eta manera handiagoan segituko dugu John eta Jakes etxean izan arte, eta euskal preso guziei aterabide bat atseman arte.